Gaurkoan asteazura etorri naiz Trikitiza udalekuetara. Euskal Herriko Trikitiza elkartak antolatutakoa. Eta horren zuten da urrunean, beraz gerturatuko gara ia zer egiten ari diren. Bai. Eta hemen nago Manesekin hau antolatzen duen pertsonetako batekin, eta zer da hemen egiten duzuena? Hemen ikuste duzuen bezala Trikitixa jo denbora librean asko, eta gero ikastaro batzuk egiten ditugu, urtengo kasun adibidez dator Eneritza Ulestia, edo Gaizka Peñafiel, ikastaruak, tailertxuak, eta kontzertu prestatu, eta pixka Trikitixa da panderuan ingurun, gehiago sakondu. Nik ez dakite zer Trikitizaren inguruan, beraz, zerbait ikasi halko dotolan bi ordutxotan olan tailertxo txiki baten edo? Bai, noski, hau errez ikasiko zu. Hor gogua jarri ezkeo errez ikasten da. Venga, bagoazen. 2 horas después. Errealitatea hau da, Super saia da, niko beto eure jitzikotziet. Zer da zuen, lehenengoko urte hemen? Bai. Ez, lehenengo urtean etorri nintzen. Eta bakarrik etorri zari, lagunekin? Ni lagunekin. Ni lehenengo urtean bakarrik etorri nintzen, baina aurten etorri nez lehenengo urteko lagunekin. Hemen egongo zarete, eguneko 24 orduak Trikitiza eta pandera jotzen ez da. Eskuak zelan deko zuez, ja, minduta edo ondo? Ez dugu inbeste jotzen, Eskerrak ez daukatela bezinorik, ze horrela 24 orduak, bueno, onarte. Ez zinto gehiago. Kaizan eri, zer modu? Hola, oso ondo, zu? Ondo, placer bat hemen neuma taldeko kide bat bertan aukitzea, Triki udalekuetan. Kontatu apurtzu bat zer da ningo dozuna gaur hemen? Esan diat etortzeko berretorko nintzen, ikastaro labur bat ematea, eta egia esan placer bat. Zoritxarrez, nire garaian, nik panderua ikasten unian, etzian olako gauzak iten, eta uste dut benetan garrantzitsua dala, ez? Hemen biltzen dira gaztepia bat, herri desberdinetakoak, denek dituzte zaletasun berdina dute Trikitixa eta panderua, eta zerbait oso berezia eta polita iruditzen zait. Eta ber zerbait erakusterik daukadan gaur. Ni saiatuko naz zerbait ikasten, zure tailerrean saiatuko naz. Jo, izan dezu noizei zerbait? Zerbait, oso gutxi. Baina zuk erritmo dakazu, zedantzan ibiltzen zea. Hori bai saiatuko naz, eskuan ahi, a ber. Bale, guazen ba. Saiatuko gara egiten. Maitiz, ikusi duzue Trikitiza ez dela nirea, pandero ez da ere, ia zer tokatzen zaidan urrengo astean.